Kaixo fisikazaleok. Bideo honetan, efektu fotoelektrikoaren inguruan hitz egingo dizuegu. Efektu fotoelektrikoa fisika kuantikoko lehenengo arazo handienetako bat da. Prest al zaudete? Lasai egon, ez baita oso zaila izango. Efektu fotoelektrikoa 19. mende amaieran aurkitu zuen Heinrich Hertz fisikariak. Behaketak egitean, ikusi zuen metalezko xaflak argi batekin argiztatuz gero elektroiak igor ditzakeela. Baina, honako hau, propietate orokor bat alda? Alegia, argi eta metal guztiekin betetzen alda? Gerora egindako behaketek honako hau erakutsi zuten. Xafla argi zehatz batekin argiztatuz gero, elektroia bat-batean igorriko da. Baina, kontuz, argi hori egokia ez bada, igorpena ez da inoiz gertatuko. Metala etenik gabe argiztatu arren. Hala ere, fisikariek fisika klasikoaren bidez iragar zezaketena ez zetorren bat esperimentuetan ikus zitekeenarekin. Ondorioz, erantzunen bila hasi ziren zientzialariak. Eta, nola ez, Einsteinek eman zuen erantzun egokia. Horretarako, urte batzuk lehenago, Max Planckek proposatutako kontzeptu berri batera jo behar izan zuen. Kuantua. Teoria berri honen arabera, energia kuantizatuta dago. Hau da, energia pakete txiki batzuetan izango dugu. Energia multzo hauek hain txikiak dira non zatiezinak izango diren. Energia pakete hauei fotoi deritzegu. Fotoiek edozein materialen aurka jotzean, beren energia guztia eman ahalko diote materialeko elektroi bati. Eta zergatik emango diote energia osoa? Esan den bezala, energia pakete horiek zati ezinak dira, eta ondorioz, elektroiek ezin dute energia horren zati bat hartu. Energia osoa hartu beharko dute edo bestela ezerrez. Honen ondorioz, fotoien energia nahikoa bada, hau da, energia minimo bat eman badezakete, elektroiak materialetik alde egingo du, energia zinetiko batekin. Energia minimo hori hain zuzen ere, elektroiak materialera itsatsita mantentzen dituen energia da, eta hau material batetik bestera aldatuko da. Fotoien energiaren formula honako hau da, non H Plancken konstantea den. Ikus daiteke, fotoiek zenbat eta maiztasun handiagoa eduki, orduan eta energia handiago izango dutela. Eta, ondorioz, elektroiek materialetik ateratzean abiadura handiagoa izango dute. Laburbilduz, gogoratu, argiaren energia fotoi izeneko paketeetan garraiatzen dela. Hauek, elektroiekin talka egitean, beren energia guztia transferituko diote elektroiari. Eta elektroiak energia honi esker metaletik ihes egin ahalko du. Baina argi, honako hau fotoien energia metaleko lotze energia baino altuagoa denean soilik gertatuko da. Aurkako kasuan berriz, ez da ezer gertatuko. Ondo ulertu alda guztia? Bai, ezta? Bestela, edozein zalantza izanez gero, idatzi iruzkin bat bideo honen azpian, eta jarraitu fisikaz gozatzen. Agur!